1983an erabaki zuen Euskaltzaindiak onomastika batzordea sortzea. Eta 5 eginkizun nagusi ezarrita. 5 eginkizun nagusi horiek irizpenak ematea, izenak ikertzea, herri izendegia prestatzea, toponimia lanak egitea, pertsona izendegia gauzatzea. Horiek guztiak dira onomastikaren jardun esparru. 5. Eta ez bakarrik 5, baina bereziki bete-betean dagokio antroponimiari. Eta Patxi Salaberri mintzatu zaigu horretaz. Horrezaz gainera, onomastikak badu beste enbor bat leku izenak ikertzen dituen disiplina, toponimia, alegia. Euskal toponimiaren estandarizazio prozesuaren nondik norako nagusiak azalduko izkizuet. Enaiz zuen aurrera etorri atzera begira hitz egiteko. Eta neurri orekatsuan heldu nahi nioke iragan denborari. Baina beti ere ahaztu gabe onomastika batzordeak honezkero 35 urteko ibilbide akademikoa duela. Eta funtsezkoa da ezagutza horren jabe izatea perspektiba galduko ez badugu. Asmatuko dut. Jesus. Ona apuntatu behar da, ez da? Ez, hau ez da. Bai? A ber. Bale. Jo. Bai, baina berez itzultzen zait, ez dakiz gertatzen dan. Bueno, tira. Akademiak Euskara Batuaren langintzari, bale, baina orain, bale, hortxe, eskerrik asko. Akademiak Euskara Batuaren langintzari heldu zionean nagusiki ortografia, morfologia eta deklinabidea izan ziren lehentasunezko zutabeak hizkuntza idatziaren erregistro estandarra sortzeko. Jakina da, jauzia izaten da ahozko hizkuntzatik hizkuntza idatzira, baina asko handiagoa da jauzi hori hizkuntza horrek erregistro landua ez badu. Euskara erabilera eremu guztietara iristeko, maila gorenera eramateko, hizkuntza duin eta prestigiotsua izateko, ezinbestekoa da, idatzizko eredu jasoa, hau evidentzia bat da. Andre Zinigoren hitzak hartuko ditut, eta esaten duenean, gramatika, hiztegi eta ortografiaren alorretan bezalase, onomastikarenean ere, erabilera zuzena hizkuntzaren osasunaren seinale da. Eta laster ohartu zen Euskaltzaindia leku izenak Euskara landuan finkatu behar zirela. Luis Villasantek, 1971an adierazi zuen atzera ezinezkoa zela herrien euskarazko izendegiak prestatzea. Eta bera kezka agertu zuen zera esanez. Euskaldunak gehienetan ez du ongi jakiten nola diren euskaraz gure herrien izenak, oro har. Agerikoa da horren zergatia, euskara ofizialtasunik gabeko hizkuntza izan da, ez du administrazioko erabilerarik izan, eta euskal leku izenak ia bakarrik ahoz transmititu izan dira, sarritan aldaera eta itxuraldatze askorekin. Hori guztia idatzizko forma estandarrik ez izateagatik. Argigarriak dira Alfontso Irigoyenek 1975an egindako inkestaren emaitzak. Bizkaiko herri izenen ahozko aldaerak jaso zituen. Esaterako Durango izenaren aldaeratzat
Durongo eta Durungo formak jaso zituen bizkaitar euskaldunen ahotik, edo Gernikarako Gernike eta Gerrinke aldaerak, eta beste asko. Bestalde, 20. mendearen bigarren erdian euskara desagertua zen eremu geografikoetan, hizkuntza galtzearekin batera, etenda zegoen leku izenen euskarazko ahozko transmisioa, baita herrien izenen kasuan ere. Ikerketa dokumental handia egin beharra zegoen beraz, izenen euskal ordainak zein ziren jakiteko. Hortaz, izendegi batzordea sortu zen, Koldo Mitxelena batzorde buru zela. Eta lehen fruitua 1979an umotu zen, Euskal Herriko udalen izendegia. Euskara ofizialtasunaren bideetan zegoen eta udal hautatu berriei euskarazko izen ofizialak izateko aukera eman behar zitzaien. Eta izendegi horren aurkezpenean horrela zioen Koldo Mitxelenak. Bueno, nik hortik mesedez eraman badaiteke, bai, konfiantza osoz. Koldo Mitxelenaren hitzak. Jendea hasi da nor bere kabuz, direlako izenen euskal ordainak leku askotan agerian ipintzen, lehen zeudenen aldamenean edo lehen zeudenen gainetik. Gero, nekez desegingo direnak nork bere giza egin baino lehen, beraz, egoki iruditu zaio euskaltzaindiari gidaritza moduko zerbait herritarrei eskaintzea. Izendapen kontuan guztiok han eta hemen bateratsu ibil gaitezen. Gidaritza hori, euskaltzaindiaren gidaritza hori, lege mailara eraman zuen Eusko Legebiltzarrak autonomia estatutuaren bidez, eta harrezkero erakunde aholku emaile ofiziala da Akademia Euskara Kontuetarako, dakigunez. Aitortza hori ere berretsia du 1982an Euskararen erabilera arautzeko oinarrizko legean, eta hortik dago aipua. Berdin, Nafarroako Euskarari buruzko foru legeak 1986an jasoa dago aitortza bera. Eta hor nonbait dago aipua. Azkenik, Ipar Euskal Herrian ere gidaritza aitortu zaio euskaltzaindiari aurten, Euskal Hirigune Elkargoarekin sinatutako hitzarmenaren bidez. Horrenbestez, Euskararen Akademiaren gidaritza Euskal Herri osora zabaltzen da. Esan beharko dut parkatu, Trebinura izan ezik. Eta toponimiaren arloan, berari dagokio toponimoen forma arautuak esartzeko irizpide linguistikoak finkatzea. Eginkizun hori, ezur mamitzen du euskaltzaindiak arauak, gomendioak, irizpenak eta txosten akademikoak sortuz. Toponimoak ofizialtzeko eskumena duten administrazio erakundeei behar duten aholkua ematen die. Euskaltzaindiaren eskumena da hori. Administrazioak badu bere zeregina, toponimoak gizarteratzea eta ofizialtzea. Erantzun handikoa, prozesuaren azken helburua baita. Baina horrek, ez du esan nahi, toponimoak ofizialtzea garrantzizkoena denik. Noizbait entzundanago, toponimoak ofizialtzea baino importanteagorik ez dagoela, izenak hizkuntza aldetik zuzenak ez badira ere. Hori entzundanago, ikusmira laburreko baiestapena da. Bi urratsak, biak zaizkigu ezinbesteko, baina zentzuzko urreinkeran emanik. Arautu lehenbizi, ofizialdu gero. Toponimo linguistikoki zuzenak jaso behar dira maila ofizialera. Eta horrela ez egiteak toponimia ondarea ez babestea lekarke. Euskaltzaindiak eta administrazioak zeregina dute toponimiaren arloan, zeinek berean eta elkarren osagarri. Harira dator duela 40 urte Mitxelenak Bergarako biltzarrean esana. Euskararen batasunaz ziarduen berak oro har, baina berdintsu balio du, ezer gutxi aldatuta darabilgun gairako. Mitxelenaren hitzak. Ez dezagun ahantz gauza bat dela hizkuntza batua proposatzea, bestea delako batu hori edatzea, eta bestea berriz eta azkenik ofizialtasuna
legeztapenaren bitartez herri edo eskualde batean erdiestea. Gaurkotasun osokoa. Bide batez, gogora dezagun toponimoen idatzizko forma arautuak ez direla tokian tokiko ahozko aldaeren etsai, euskara batuaren erregistro jasoa euskalkien kaltean ezten bezala. Patxi Uribarren euskaltzainak Aramaion du sorlekua. Bertakoek etxan, esaten dioten auzoan. Aldiz, etxaguen da idatzizko erregistroan forma arautua. Ez dago zertan erauzi etxan tokiko ahozko erabileratik, biak dira zilegi. Gakoa da, aldaera bakoitzaren erabilera esparrua garbi bereiztea, bataren eta bestearen erregistroa ez nahastea, alegia. Berdin esan daiteke, zerrenda luzea da, Gipuzkoako Idiazabal Izal, edo Nafarroa bereko Ibarrola Ibarla, bikote ez, bai? Bueno, urrats gehiago eman dira leku izenen estandarizazioan. Hasierako aipatutako udalen izendegia argitaratu ondoren. Leku izenen estandarizazioan edo jarraitu du onomastika batzordeak biztan leguneen izenei lehentasuna emanik eta gainera gero udal izenei arau izaera eman die. Bueno, etorri dira hortik lanak, ez bakarrik gainera udalak, gero herriak eta auzoak, eta abar. 2011an berriro argitaratu da Euskal Herriko udalen izendegia lan eguneratua, eta horrela adierazten zen liburu horren aurkezpenean. 30 urte hauetan egindako ikerketen ondorioz, izen hoietako zimentarri sendo eta argiagoak aurkitu direnean, onomastika batzordeak beharrezkotzat jo du zuzenketak proposatzea. Patxik esan bezala, ikerketa egin beharra dago izugarria, esparru honetan, onomastikan, antroponimian, alden neurrian, ahalegintzen gara egiten, badira horretarako egitasmoak, eta antzematen dugunean informazio berria dagola, indarrean daukagunaren kontra edo datorrena, hor zintzotasun osoz proposatu behar ditugu aldaketak, egokitzapenak, eta behar denean bertan bera ustea lehenik erabakitakoa. Horrezaz gainera, beste leku izenen estandarizazioare ekin dio akademiak, mendien izenen esparruan, esaterako, Euskal Mendizale Federazioarekin batera, eta esaterako 2014an ere kaleratu du Euskaltzaindiak Euskal Herriko ibaiak liburua. Hor, 200 ibai inguru identifikatu dira, edaduraz nagusiak, eta beren forma estandarrak finkatu. Euskaltzaindiaren 166. araua da. Erreparatuko diot arlo konkretu bati. Toponimia txikia lan eremu handia izena eman diot. Esan bezala, lan handia eginda Euskal Herriko toponimia bildu, ikertu eta arautzeko, baina egin beharrak agortzetik urruntxo gaude oraindik. Euskararen batasun prozesuan toponimiaren eremuaren estandarizazioa da agian atzeratuenik daramaguna. Patxi Gale batzordekideren hitzak dira. Gehiago zehaztuz, esango nukenik, mikrotoponimia da askogatik eginkizun den lan eremurik zabalena. Toponimia txikia etiketaren pean beltzen dira, konbentzionalismoz, toponimo txikiak esan ohi zaienak. Egia da, termino hori ez dugu gogo betegarri onomasta gehienok, baina oberik esten bitartean, parkatu hori zebaliatuko dut. Ze esan nahirekin? Ezaugarri nagusia da halako toponimo txikiak, tokian tokikoak izatea. Eremu geografiko txikian eta maiz hiztun gutxik erabiliak. Gehien bat etxeko edo landa giroan ahoz transmititutakoak. Hala ere, ezaugarri horietako batzuk azkar aldatzen ari dira. Toponimia txikiak duen tamaina handiaz, ideia bat izan dezagun ona datu bat. Euskaltzaindiaren Euskal Korpus Onomastikoak, EKOK, 260.000 inguru leku izen ditu, eta horietatik 80%tik gora,
sar ditzakegu toponimo txikien multzoan. Halako toponimoen edadura eta erabilera murritzagatik, errazagoa dute belaunaldi batetik bestera aldatzea edo galtzea. Arrisku hori 20. mendearen erditik aurrera areagotu da gure bizimoduan gertatutako aldaketa sozioekonomiko sakonengatik, batez ere nekazaritza zein abeltzaintza jarduerek atzera egitearekin. Bereziki aula da beraz ondare toponimiko hori. Forma aldaketa handiak aize jasan ditzakete, ez badago ereduzko forma idatzirik. Gaur egun, gainera, edadura geografiko txikiko toponimoak ezagunak izan daitezke, berez sortu diren eremutik kanpo. Hiztun gehiagoren ahomietan erabiliak izan daitezke. Pertsona askoren belarri begietara iristen dira, komunikabideen bidez, kartografiari eta interneti esker. Bizi iraupenerako bultzada da, baina paradosikoki mehatxua dakar. Izenen forma okerren erabilera biderka daiteke interneten eraginez. Kartografiara eramandako hutsak erraz errotu daitezke izen egokien kaltean, eta tradiziozko formak ordezkatzea ere eragin dezakete. Hortaz, premiazkoa da toponimia txikia arautzea eta ondo ofizialtzea. Une erabakigarrian gaude, halako toponimoen erabilera finkatzeko. Beti ere, linguistikoki zuzenak eta tradizioarekin begirunetsuak direnak. Javier Terrado onomastak dioen gizan, normalizazioaren onuraduna egungo hiztungoa ez ezik, bihar etziko belaunaldietako hiztunak ere izango dira. Ofizialtzeko izen estandarra hautatzea hizkuntzalarien zeregina da. Mikrotoponimiari dagokionez, onomastika batzordeak 2000 finkatu zituen toponimia txikia arautzeko irizpideak. Eta gero, handik 5 urtera, Deiker Institutuak Euskal Autonomia Erkidegoko toponimia arautu eta irizpideak landu zituen Eusko Jaurlaritzarentzat. Onomastika batzordeak onartu zituen proposamenak. Beraz, toponimoen tipologia zehazten eta dokumentazioa zabaltzen joan da. Une honetan, onomastika batzordean, mikrotoponimoak arautzeko irizpideak berraztertu nahi ditugu. Behar dena berresteko eta behar dena eguneratzeko. Datorren urteko, helburua da. Toponimoa zari gara, baina ez dugu esan, zer da toponimoa? Labur esan da, espazio bat identifikatzeko erabiltzen den izen berezia, izen propioa. Demagun Elorrioko Altzarte, toponimoa. Toponimoak elementu espezifikoa du. Hori da berez izen berezia, hori da Altzarte. Zenbait aldiz, elementu generikoa ere erantz dakioke toponimoari. Basoa demagun, Altzarte, basoa. Elementu generiko hori biztan da lexiko arrunteko hitza da, eta beti idatzi behar da euskara batuaren forma estandarrarekin. Toponimoak ezinbestean izan behar du elementu espezifikoa. Hori da, hiztunek belaunez belaun transmititutako izena. Eta bide batez esan da, elementu espezifikoa arautzean derrigorrez gorde behar da tokian tokiko euskalkia. Aranbaltza izango da, ingurune batzuetan, aranbeltza beste batzuetan, etxeberri, etxabarri. Aldiz, ezin daiteke parean jarri, erregistro jaso estandarrera eramateko han hemengo txokokeriak edo jatorrizko formen kontrakzio laburketak, edo Mikelek esan duen moduan sandiak era horretakoak. Adibide bat, kasurako Oñatiko Pagona Barraga leku izena dago. 16. mendetik aurrera ondo dokumentatua. Egun, Ahoz, Panarra esaten zaio, bai? Bueno, Ahoz horrela esaten da, baina idatzizko erregistro jasorako behintzat jatorrizkoa da Pagona Barraga lehen eratu behar dena.
bai? Toponimia disiplina linguistikoa da. Stefan Rustaler onomastaren hitzetan, toponimoak, hau da, leku izenak, izatez eta oroz gain errealitate linguistikoak dira. Besterik da, toponimia geografian eta kartografian ere aplikagarria izatea, ondo dago. Fernando Arroyo, Espainiako geografoen elkarteko idazkari ohiak zera idatzi du duela 8 urte. Para la geografía, los topónimos no son solo, como para la filología, nombres propios y opuestos a los comunes, sino que constituyen con estos una sola unidad léxica. Por ello, tan importante como la parte específica de un topónimo, Altzarte, es la genérica que describe los caracteres del lugar, basoa. Horretan, ez gatoz bat, onomastak eta geografoak. Bi disiplinen arteko diferentzia kontzeptual horrek ondorio praktikoa du. Elementu generiko hutsak entitate geografikoen izenak dira, ez toponimoak. Adibide batekin, esaterako, parke naturala, hurbiltegia, hilerria eta olakoak entitate geografiko hutsak dira, izen arruntak, hoiek hizkuntzalarientzat behintzat ez dira toponimoak. Bai? Espezifikoa ordea bai. Toponimia lantzen dugunontzat, disiplina honek alderdi utziezina du. Toponimo guztiak espazioaren funtzio identifikatzailea izateaz gainera, jagon beharreko hizkuntza ondarea da. Edadura geografiko handikoak zein txikikoak izan, berdin da hiztun askok edo gutxik erabiliak diren. Toponimoak guztion ondare dira, eta ez soilik tokian tokiko hiztunena. Hau ere, Michelenak, antzeko ideia, esan zuen, 1979 urtean, izendegia aurkeztean. Michelenaren hitzak, euskal leku izenak, euskaldun guztion aberastasun eta aberasgarri dira. Ez herri bakoitzeko herritarren ondasun soil, guztionak dira. Bai? Eskumena duten eragile guztien erantzunkizuna da, beraz, ondare hori babestea. Toki erakundei ere badagokie bertako jatorrizko leku izenak gordetzea. Esaterako, beren udalerrian entitate geografiko berriak sortzen direnean. Utzeko iazue, mesedez, Trebiñuko adibide bat ekarriko dut. Duela 10 urte, Trebiñuko konderriko kale izendegia prestatu zuen onomastika batzordeak, bertako udalak eskatuta. 57 herri dira guztira, Trebiñuko konderrian sartzen direnak. Hoietako bat dugu Doroinu herria. 20. mendearen bukaeran bi urbanizazio handi eraiki ziren herri txiki hartan. Enpresa eraikitzaileak Doroño 1 eta Doroño 2 izena eman zien urbanizazioei. Kale berriei izena jartzeko aukera zegoela ikusita, bertako lursaien tradiziozko izenak erabiltzea proposatu zitzaien, ondarea babesteko. Palusasi eta Uribe ziren urrenez urren lursail hoiek. Herriko alkateak, Estrebiñukoak, herrikoak, Doroñukoak, ezeskoa eman zuen. Doroño 1 eta Doroño 2 izendapenek 10 urteko tradizioa zutela esanez. Eta hori ere aintzat hartzekoa zela. Esango dizuet, alkatea kanpotik urbanizazio horretara bizitzera joandakoa zela, eskubide osoz. Bai? Bueno, horrek leku izenekiko sentsibilitateaz edo sentsibilitate faltaz hausnartzera garamatza. Ezin daiteke ahaztu toponimoak arautzearen eta normalizatzearen dimentsio eta helburu soziala. Leku izenak hiztunek sortuak dira, jatorriz, espazioa identifikatzeko. Beraz, idatzizko forma estandarrak arautuak jartzerakoan zenez finkatu behar dira, benetan erabiliak izan daitezen, eta hori lortzerik ez dago hiztungoaren onespenik gabe. Gai korapilatsua da, benetan. Eta hizkuntzalaria,
arlo honetan dabilena, bi erakarregune artean dago. Maileguen hartuko dizkiot hitzak, Stefan Rustaler onomastari berriro. A la hora de determinar la forma más apropiada para su uso normalizado, el lingüista se mueve en un campo que se sitúa entre dos polos, ya que la forma elegida para su empleo estandarizado ha de satisfacer a la vez necesidades de naturaleza diametralmente opuesta. Hori erronka. A las fuerzas del polo del respeto a la tradición y a la identidad lingüísticas se oponen las de naturaleza práctica y pragmática, derivadas de la necesidad de asegurar la comodidad y aproblematicidad del uso cotidiano en cualquier grupo de hablantes. Nire iritzian, balantzaren orratza dago toponimoen tradiziozko formekiko begirunea bermatzean, ondarea babestean, belaunez belauneko perspektiban. Tradizioa, gainera, bikoitza da, idatzizkoa eta ahoskoa. Idatzizkoa ahoskotik independentea izan ohi da, kontserbadoreagoa. Tradizio idatzian ikuspegi kronologikoa dago, aurreko iturrietako formekin fidela izaten da. Ahoskoa ere, zer esanik ez, aintzat hartzekoa da. Baina, atzeranzko proiekzio mugatua du, eta berrikuntzetarako joera nabaria. Hori kontuan hartuta, toponimo batek idatziz tradiziozko erabilera sendoa duenean, eta gainera ikerketa filologikoak egiaztatzen duenean koherentea dela jatorri etimologikoarekin, erabilera hori aintzat hartu behar da normalizazio prozesuan. Beti ere, egungo ahosko formarekin eten nabarmenik espadakar. Bai, hori da, oreka. Funtseskoa, orain esango dudana nire ikuspuntutik. Toponimoaren jarraitutasuna da bermatu beharrekoa. Bai? Banu amaitzen. Aurrez aurreko beste zenbait lanildo, aipatuko ditut, ez dira bakarrak, baina, lanean edo ari garen esparruak edo lanildoak. Euskal Korpus Onomastikoa, EKO. 2005an hasitako egitasmo honen xedea da, Euskal izen bereziek euskaraz izan behar duten erabilera egokia finkatzea. Horretarako, datutegi bakar batean jasotzen ari gara, izen hoien lekukotza dokumental historikoak eta gaurko erabilera. Informazio horrek, onomastika batzordearen lanetarako oinarri izateaz gainera, ikusgarritasuna hartu behar du. Era mailakatuan Euskaltzaindiaren webgunean, beti ere ikertzaileen eta interesdun ororen zerbitzura jarrita. Beste egitasmo bat, minutu batean bukatuko dut, Gasteizko toponimia egitasmoa. 1986an hasi zen, ontzen proiektu hau, Gasteizko udalarekin sinatutako hitzarmenaren babesean. Bertako toponimia sistematikoki ikertzen eta finkatzen ari da. 7. liburua aurkeztu da aurten, eta aurrera jarraitzen dugu. Erreferentziasko egitasmoa da, hau, makroproiektua da, dirua ere kostatzen dana. Baina, ahal den neurrian, beste udalerri handi batzuetara zabaltzeko modukoa da. Kale izendegiak, 2008an argitaratu zen kale izenak hautatzeko irizpideen bilduma. Harrezkero, berrikusi eta egokitu ditu onomastika batzordeak irizpide hoiek, kale izendegiaz aholkua eskatu zaion heinean. Eskaera puntualak izan dira, bakoitza bere ezaugarri eta testu inguruarekin. Hiriburuetakoak eginda daude, Maulekoa izan ezik. Eta Baionakoa lantzen hasiko gara laster. Baina, honezkero, azken urteetan, 57 bat izendegitan parte hartu du onomastika batzordeak.
Hasi berria da onomastika batzordea material hori modu uniformean jasotzen, kodetzen eta sailkatzen. Eta irizpide horien bilduma eguneratua argiteratu nahi dugu datorren urtean. Udal mapa toponimikoak daude bestalde eta oso baliabide egokia da. Baldin eta jasotzen dituzten toponimoak ondo funtsatuak badira. Oraingoz, onomastika batzordeak 71 maparen jarraipena egin du, kasuan kasuko udalei aholkua emanez. Ez da inola ere gutxiesteko lana mapa toponimikoak egitea, baina leku izenak arautzearen ikuspuntutik aho biko ezpata bihurtzen da. Halako mapak aurretiko ikerketa lanik gabe egin ohi dira. Eta bi baldintza bete behar dituzte ikerketa horiek, ahozko bilketa esaustiboa eta dokumentazio historiko zabala erabiltzea. Era horretan egin da, hor dugu antidoto eraginkorra forma okerrak barreia daitezen, edo barreiaz daitezen. Bueno, bestalde prestakuntza saioak ditugu, orain arte 5 egin dira, administrazioko langilei zuzenduak. Azkena 2017an, komeni da, nire ustez, prestakuntza hori beste sektore batzuei ere irekitzea. Esaterako, bihar etzi, tokiko toponimia ikerketan arituko diren filologoi eta historialariei. Uste dut, ez dakit aspaldia, baina agortu zaidala denbora. Bai, parkatu. Bueno, jakizue 2019ko ekainean toponimia kongresua izango dela Gasteizen, Euskaltzaindiaren mendeurrenaren kariaz. Aukera izango dugu bertan, egin beharrez zehatzago jarduteko eta han hemengo lanen berri jasotzeko. Nahi baduzue, agendan jaso, hitzordua dugu beraz, toponimia gaietan dihardugunok. Mila esker.